sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Kantuz igortzen ditut nik penak iesi. Kantuz izan dudaino zerbait irabazi. Kantuz gozturat ditut guziak iretsi. Kantuz ez dutan beraz hiltzean merezi. Kantuz eman izan dut zonbaiten berria. Kantuz atseginekin erran ez egia. Kantuz egin baititut usua fruntuia. Kantuz aitortzen ditut ene bekatuiak. Kantuz eginen ditut nik penitentzia. Kantuz egin ez geroz munduan sortzia. Kantuz egin behar dut ontxala ziltzia. Kantuz emaiten badao jenkoa grazia. Kantuz idekiko dao Jean-Pierre katia. Kantuz egin dezadan zeruan sartzia. Kantuz ehor dezate